Ostiralean apirilak 20, Bizkaiko Foru Aldundiak antolatutako ekitaldi bat egin zen Gernikako Merkatu plazan. Gogora ekartzeko Gernikan, orain dela 75 urte gertatu zen bombardaketa lazgarria. Bizkaiko Aldun Nagusi Jose Luis Bilbao eta Kulturako Foru Diputatu Miren Josune Aristondo egon ziren ekitaldian beste agintari batzuekin batera. Disiplina asko kombinatu ziren ikuskizunean, musika eta dantzaz gainera, artxibo irudiak eta zerutik sua dator dokumentaleko zatiak ere proiektatu ziren, Gernikako eta Bizkaiko beste herri askotako bombardaketek eragindako tragedia islatzeko. Gernika Bizkaia zutan ikuskizuna girotzen, Oreka Ate Isa taldea eta Kukai dantza taldea izan ziren, baina ekitaldiaren ardatza Bizkai osoan jasotako testigantzak izan ziren. Pertsona horiek erasoak kontatu eta berriro ez gertatzeko nahia agertu zuten. Horrez gain omenaldi txiki egin zitzaion Esteban Urkiaga Basaraz lauaxetari. Izan ere 75 urte betetzen dira aurten poeta eta kazetaria fusilatu zutenetik. Lauaxeta Gernikara joan zen, Frantziako kazetari batzuekin hango sarraskia ezagutarazteko eta frankistek harrapatu eta heriotza zigorra ezarri zioten.